Kaixo, ongi etorria, orain arte landu ditugun gai guztiak aritmetikarekin lotuta zeuden. Zenbakien batuketa, kenketa, behin, propietateak eta abar. Eta orduan, orain egingo duguna da errepaso orokor bat. Badakizue, lau gai izanik, ariketa desente egin beharko ditugu gogoratzeko orain arte landutako guztia. Eta hasteragoaz. Lehenengoa, zatitzaile komun handiena 55 eta 135. Zer egin behar da, lehenengo deskonposatu. Orduan, 55 hartuko dugu, eta bikin ezin da egin, oan ikusiko dugu irukin. Bai, ze lau gehi bost, bederatzi da. Irukin, gelditzen zaizkigu, 15. Eta hau, irukin egin daiteke berriro, bost. Bostekin, bat. Gelditzen zaigu orduan, iru, berbi, bider bost, deskonposatuta. Orain, 125. 125, ea irukin egin daiteken, bat, gehi iru, gehi bost, bederatzi, beraz, irukin egin daiteke. 125, zati iru, 45. 45, hau bezala da, beraz, irukin zatitu daiteke. Eta gelditzen daizkigu 15, eta hau berriro irukin, bost. Eta hau bostekin, bat. Deskonposatuta, iru. Berriro, bider bost. Zatitzaile komun handiena zer hartzen da? Hartzen dira, komun guztiak bietan daudenak, beraz, bietan dago iru eta bost. Beraz, iru eta bost, bat daude. Eta berretzaile txikienarekin. Iru berbi, iru berriru. Txikien hau da, iru berbi. Horran, hau izango ditzake, zatitzaile komun handiena. Lehenengo berreketa ingo dugu, iru bider iru bederatzi, bider bost, 45. Bigarren ariketa. Multiplo komunetako txikiena. 14, 21 eta 28. 14, deskonposatuta, badakigu zenbaden ez, 2 bider zazpi, ez dugu egingo. 21, hori ere badakigu, 3 bider zazpi, ez geha hasiko hau egiten. 28, hori pixka bat zaila bada, goazen egitea. 28, birekin denengo, 14, bikin zazpi, zazpikin bat. Beraz, 28 izango litzake, bi berbi, bider zazpi. Orduan, multiplo komunetako txikienak, zeintzuk hartu behar dira? Guztiak, komunak eta ez direnak ere bai. Orduan hemen dugu bi, dugu iru, eta dugu zazpi. Iru ere ditugu. Eta hartu behar da, handienarekin. Orduan, bi berbi hartu beharko dugu, ez bi. Bagoazen egitea. Bi berbi lau. Bider iru, 12. Orain, bider zazpin beharko dugu, 12, bider zazpi. Zazpi bider bi, 14, bat bururako 8. Beraz, hau izango ditzake, 84. Bigarren ariketa egina dugu. Eragiketa kombinatu honetan, lehenengo parentesiak kenduko ditugu. Orduan jarriko dugu, minus behatzi. Hemen, gehi minus jarriko dugu ken, 13. Ken 6. Gehi 11. Eta hau, gehi bi. Ken minus da, gehi bi. Orain, plusakin batuko ditugu, eta negatiboa, negatiboarekin. Plusak bi hau ditugu, hau eta hau. 11 gehi bi, 13. Eta minusak. Minusak ditugu, bederatzi, 13 eta 6. 13 eta 6, 19, eta behatzi 28. 13, ken 28. Minusatako zaigu, gehiago daudelako negatiboak. 28 eta 13 kentzen dugu, eta gelditzen zaizkigu 15 negatibo. Beste eragiketa kombinatu honetan, lehen egin barko ditugu biderketak, hau eta hau. Goazen egitea, bost ken, iru bider 6, 18, gehi, bat bider zazpi, zazpi. Orain, egiten duguna izaten da, positiboak batu, erresagoa delako, bost gehi zazpi, 12, eta negatiboa ditugu 18, 12, ken 18, negatiboa gehiago daudenez, minus 6. Eta horrela, lehenengo, lau ariketak egin daude.
lau ariketa hauek egiteko oharra da berreketa batez adierazi. Horrek esan nahi du ez dugula kalkulatu beharrik. Jartzen dugu berreketa bat, eta orduan bukatuko genuke ariketa. Orduan, hemen zer dugu berdina? 3, ezta? Orduan, 3 berdina baldin bada, mantentzen dugu. Hasiko ginake parentesi barrutik, Berdinarena mantendu, eta zatiketan zer egiten dira berretzaileak? Kendu. 8, ken 6, 2. Egingo genuke 8, ken 6, 2. Behar da erdiko pauso hau? Ez, nebara pasaiteke honea, 8, ken 6, 2. Orain, hemen zer dugu berdina? 3, mantentzen dugu. Biderketan zer egiten da? Berretzaileak batu. 2, gehiago 12. Eta jarri dugu berretzaile bakarra, beraz, bukatu dugu ariketa. Bigarren honetan, dugu berreketa baten, berreketa, eta orduan, gero beste berreketa bat. Lehenengo, barrutik hasiko gera. Nola kentzen da berreketa bat? Egiten dira, biderketak. 8 bider 2, oraingo genuke. 3, 8 bider 2, 16 da. Eta kanpokoa mantendu egin behar dugu. 4 jartzen du. Barruko egiten dugu eta kanpoka mantentzen da. Orain berriro, berreketa baten berreketa dugu. Zeiten dira, berretzaileak bidertu, egin behar da 16 bider 4, 3 ber, 64, eta bukatu da. Ariketa hau ere bai. Hemen, badugu zerbait berdina? Bai, -5 eren, -5 eren, -5 eren. Kopiatuko dena, -5 eren. Eta biderketa eta zatiketak nagusitasun berdina dutelako egin behar da ezkerretik eskubira. Horrak, biderketan zeiten da batu, 4 gehi 3. Eta zatiketan kendu, kendu. Guazen egitea orduan, -5 eren, ber, 4 gehi 3, 7 kendu, 5. Eta bukatu dugu. Ariketa hori bai. Azken honetan, parentesiatik hasiko gera. Horrela jarriko dut. Zer dute berdina? Berretzailea. Horren berretzailea mantendu egingo dugu. Jarriko dut lehenengo 3 ber 7 bider, eta orain 10 zati 2 egin behar dugu. 10 zati 2, eta berdinarena mantendu 7. Pausoak beharrezkoa da, ez egin daiteke buruz 10 zati 2 5. Horrela jarriko genuke, 5 ber 7. Pasa daiteke emendikonea zuzenean, 10 zati 2 5. Berretzaileak berdinak direlako. Orain, hemen zer dute berdina 7. Orduan, hemen zuzenen eko dugu, 3 bider 5, 15. Eta honekin bukatzen dugu lehenengo zatia. Kaixo, ongi etorria, errepasatzen jarraituko dugu. Orain, beste 8 ariketa egingo ditugu. Lehenengoan, 9. galdetzen digute zein den erro osoa. Horra hori buruz egin dezakegu. 180tik pasatzen ez dena. 10 bider 10, 100. 11 bider 11, 121. 12 bider 12, 144. 13 bider 13, 179. 14 bider 14, 186 pasagia. Horran, hau da, 13. Plus, minus, 13. Eta hoizen bada, 179, ondarra jakiteko 180, kendu behar diot, 179. Bat, eta hemen, bat gurako zegoelako. Beraz, ondarra, 11 da. Hau da, erantzuna. Bigarrena, hau pasabat dugu, zatiki moduan. Egiten da, marra bat jarri, lehenengo kopiatzen da guztia, kasu honetan da 21. Kentzen diot periodoan ez dagoena, 2. Eta behan jartzen da periodoan zenbat zifra daude bakarra dago. Beraz, 9 bat bakarra. Jartzen 9 bat, eta horren, kenketa egin bat dut. 21, ken 2, 19. 9 eta bukatu da. Ariketa hori bai. Urrengoa, ordenatu. Jartzen du ordenatu txikitik handira.
Beraz, goazen ikustea zenen txikiena. Txikiena da, zerotik urrutiena dagoena ezkerretara. Orduan dene jarriko diegu zifra hamartat kopuru berdina. Orduan hau izango da, lau daudenez bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, eta bi hauek utziko ditugu, ze badakigu behiratuta handiago den edo txikiago da. Zer da denetan urrutiena dagoena? Minus hiru, ez da? Argi dago. Hori da denetan txikiena, minus hiru. Hori baina handiagoa, zen izango da? Zer da bigarren urrutiena dagoena? Bi hauen artean. Hau, minus bi, berrogeita hamabi. Handiagoa, hau da, gertuena dagoena zerotik, bi hauen artean, minus bi, bost. Hau, gertuago. Eta denetan handiena, minus bat da. Hori da, gertuena dagoena zerotik. Horren, ariketa hori ere egin dugu. Horren, idazkera zientifikoa. Nun jarri behar dugu koma, batekoa eta gero. Beraz, bi koma jarriko dugu. Bi koma, zortzion da, laurogeita hamasei. Bider, hamar ber positiboa. Zenbakia txikitu indugu. Horren hemen, handitu egin behar dugu. Goazen ikustea, koma zenbat mugitu dugun. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, eta beste bat, 25. Hau izango izateke, idazkera zientifikoan. Beste hau, berdin, jarri behar dugu koma, batekoa eta gero. Guretzako batekoa izango da, 3 hau. Horren jarriko dugu, 3,0 lau. Bider, hamar ber, zenbat handitu dugu, asko ez da? Orduan, hemen jarri beharko dugu minus, handitu dugulako. Goaz ikustea zenbat egin dugun. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Orduan, minus zazpi. Hemen, lehenengo, lau ariketak. Bi ariketa hauekin arazoak handitzen hasi zaizkigu. Zailagoak dira. Hemen, propietatea erabili dezakegu? Ba, oraindik ez dut ezer berdina. Orduan, ez dago nire ezer berdina, zer egin behar da? Deskomposatu. Ingo dugu, 16 eta 22, deskomposatu. 16, bikin zortzi, bikin lau, bikin bi, bikin bat. Bi ber lau. Bi ber lau jarriko dut, ber amabi. Bider. Eta horren, hogeita amabi. Hogeita amabi deskomposatuta, izango ezake. Bikin 16, bikin zortzi, bikin lau, bikin bi, bikin bat. Bat, bi, hiru, lau, bost. Beraz, hogeita amabiren ordez, jarriko dut, bi ber bost. Eta kanpoan, ber sei. Amabi eta sei horiek mantendu behar dira. Orduan, berdinak jarri ditudanez orain, zer egin behar dut? Lehenengo parentesiak kendu. Nola kentzen da? Berreketa baten berreketa. Bidertuz. Orduan, lau bider amabi, berrogeita zortzi da. Eta bost bider sei, hogeita hamar. Orain bai erabili daitekela propietatea. Berdina direlako, mantentzen da, bi eta berretzaileak batu egiten dira. 318. Eta ez dugu kalkulatzen oso handia delako. Bigarren honetan, lehenengo gauzea jakin behar dugu nondik hasi. Ba, erresa da, ezta? Nik uste dut hau pentsatu duzula egitea. Erroketori. Eta hemen barruan badago ez zerbait egiteko aukera. Ba, ebeitu, bi hauek berdinak dira. Horran hau ere egingo dugu. Has gaitezen egiten. 16-en erro kuadroa. Lau bider lau, 16 delako. Eta 89 bederatzi. Horren, ken jarri dut, jartzen dut horrela, eta berdina dagoena mantendu, 9 jartzu parentesi horrela, eta horreko pausoa, 5 gehi egin daiteke biderketa delako. Berdinarena mantenduz, 5 gehi 11. Eta hemen, zati, bi ere. Ber, hogei. Bi hauen artean, badugu zerbait berdina? Ez, zer egin behar dugu? Deskomposatu berriro. Horran kopiatuko dut hau lehenengo, 9 ken. Lau zer da? Bi berdi.
bederatzi zer da? Hiru berbi. Jartzen horrela, ber hamaika, zati, bi eren, ber hogei. Orain, badugu berdina, bi eren eta bi eren. Orain, bi modu daude egiteko, gutxinez, nik bat erabiliko dut, Ea zuri ze iruditzen zaizu. Jarriko dut, lau behatziren, ken, bi eren. Hemen jartzen dunez, hemen ere nahi dut bi eren izatea. Nola lortu ezaket hori? Bari badut, bi, berbi eta hiru berbi, hori nola jarri ezaket, badago probabilitate bat esanez, jarri ezaket biak parentesi barruan, eta kanpoan berbi utzi. Hau, horrela egiten dugun bezala, alrebes ere alderantziz egin daiteke. Orduan, ego dudana izango da, hau jarri ordez, hau jarri. Bi eren, berbi. Eta kanpoan dago, ber hamaika. Hau da, goidena, ber hamaika. Zati, bi eren, ber hogei. Zenbat da hau? Lau behatziren, ken, bidertu daiteke, hamaika biderbi hogeita bi, orduan jarriko dut, bi eren, ber hogeita bi, zati, bi eren, ber hogei. Kenduko dut hau? Helburua ikusten den bezala da berrekizunak edo berretzaileak berdinak lortzea. Lortu dugu, bi eren eta bi eren. Orduan, kendu daiteke, zatiketan kendu egiten da, eta geldituko zaigu lau behatziren, ken, bi eren kopiatuko dut, bi eren, eta egin behar da kenketa. Hogeita bi, ken hogei. Mantendu dugulako berrekizuna. Eta da, bi. Hau badakigu egiten, leheno alderantziz egin dugu. Orduan, gelditzen zaigu, lau behatziren, ken, bi bider bi, lau, hiru bider hiru, bederatzi. Eta lau behatziren, ken lau behatziren, zero. Eta ariketa zail hau, 14garrena, bukatu dugu. Aurreko ariketak zailak ziren. Hauek erresagoak dira nire ustez. Orduan, lehenengo, pentsatu behar dugu, hau baina handiagoa eta baino txikiagoa den zerbait jartzea. Eta hortarako egiten duguna da, bietak 10 kopuru berdina jarri. Bat bi hiru, bat bi, hemen dugu beste bat. Minus 2,089, minus 2,040, behien artean ez dago ez zer horrendik. Zein behar dugu? Handitu, jarriko dugu 10 gehiago. Orain bai ez da? Minus 2,0 irurundarogetamar, minus 2,0 lareun. Orain bero dela erdian beratzi zenbaki. Edo zen hartu dezakegu, adibidez hau, minus 2,0 eta minus 2,0 adibidez emeretzi. Berreunda berroiren erro kuadroa. 10 lortu behar dugu. Orduan, prozedura jarraitu beharko dugu. Gogoratzen zate. Lehenengo koma jartzen dugu, eta zenbakia binaka. Bi, eta hemen bi. 0 eta 0. Zenbat zenbaki behar dugu? Bat, bi, hiru. Orduan, jarriko ditugu. Bat, bi, eta hiru. Argi zen. Bi, bat bihar bat sartzen da. Bi bihar bi, pasan ez. Orduan da, bat. Bat bihar bat. Eta emaitza, bat. Orain, gesten hasi bat dut. Gesten dut berrogei, bi jetxi behar direlako, bikoitza, bi. Horrela jarriko dugu. Eta 140tik pasatzen ez dena. Hasi gaitezen. 23 bider hiru, bederatzi, hirurogeita bederatzi, 24 bider lau, lau bider lau 16, lau bider bi 8 eta bat bederatzi, ez gira pasa, 25 bider bost, 125, 26 bider 6, 6eko 26, 156. Pasa gera. Horra, honek ez du balio, eta denetan handiena, hau da, horra jarriko dugu bostekin. 25 bider bost, eta ez gira pasatzen.
Kenketa egiten dugu, eta gaitzen zaigu 15. Kenketa egin ondoren, egiten duguna da, abigo lehenbainen 5. Eta jetxi hurrengo biak, eta hau ere, baina ezin dugu, koma dagoelako. Baimena behar dugu, koma jartzen dugu, toren, gesten da 0,0, eta hau gesten da bikoitza, 30. Marra, hemen da 1500, eta hau da 300 zerbait. Orduan, guazen egitea 5ekin. 305. Bider 5, 5-5eko 25, 15. Pasagera 5ekin. Egin beharko dugu 4ekin. Orduan da, 304, bider 4. 4 bider 4, 16, 3 bider 4, 12. Beraz da, 1216. Kenduko dugu, 10 ken 6 4, bat bururako, batetik behatzira 8, bat bururako, bitik laura 2, eta hemen 0. Orduan, emaitza da, 15,4. Ezta? 15,4. Eta falta zaigu hondarra zenbaden. Hondarrantzat, ikusi behar dugu koma nun dagoen. Koma dago 0aren ondoren. Hemen dijoa. Hemen doa, hor doa. 2,84. Eta honekin bukatzen dugu errepasoko bigarren multzoa. Kaixo, ongi etorria, errepasoarekin jarraituko dugu. 17. galdetzen digute ea bakoitzak ze zenbaki mota den. Orduan, jakiteko lehenengo zatiketa egin beharko dugu. Batzu badakizkigu buruz egiten, ezta? Nik uste dut bi hauek, hau eta hau, errez egingo ditugula. 8 zati lau, 2. Eta 17 zati 10, 10renak direnez, koma bat mugitu behar dugu. Orduan, gelditzen da, bat mugitzen dugu, 1,7. Orduan, bi hauek baditugu. Falta zaizkigu bi hauek, eta hauentzako zatiketa egin beharko dugu, jakiteko zer motatako zenbakia den. Has gaitezen honekin, 11 eren. 11 zati 3, 3 bider 3 bederatzi, 11ra 2, koma, gesten dut, 6 bider 3 18, 2 sobratzen dira, 6, 6, 6, 6. Hori nola idazten da, 3,6 periodoakin. Eta falta zeuna, hau da, guazen egite hori bai, 37, zati 30. Bana, 7 eta 0, horren jetxik behar dut 0 bat, baina koma hemen dagonez, jarko dut koma. Horren bai jetxik ezakedala 0 bat. Zenbana, bina, 2 bider 0, 0, 6 bat. Jesten dut 0 bat, zenbana, iruna, 3 bider 0, 0, 3 bider 3 behatzi. Basoratzen da, berriro iruna, eta berriro iruna. Horran da, bat, koma, bi, iru, horran periodoakin. Guazen bakoitzaren izena jartzea. Hau zer da, zenbaki oso bat. Zenbaki osoa. Hau, zenbaki hamartar, zehatza. Zergatik, koma eta gero zifra bat dago eta gero bukatu egiten delako. Hau ze izango izateke, jarriko torrela, zenbaki hamartar, nolakoa, periodiko soila. Zenbaki hamartar, periodiko soila. 3,6 periodoa duenean, hemen ez dago aurre periodoa, horretik da soila. Eta hemen bitartean, du aurre periodoa eta periodoa, horretik da zenbaki hamartar, periodiko, mistoa. Eta honekin zehaztuta daude zenbaki bakoitzaren izena eta zer montatakoa diren. 18. ariketa. Dugu parentesiak gabe eta hiruak parentesiarekin. Orduan lehenengo parentesiarekin egingo ditugu erresago egiteko. Hau da, minusiru, bider minusiru, bider minusiru, bider minusiru, 11 aldiz. Beraz, bakoitia da. Orduan, bakoitia denean, emaitza izaten da minus.
Horra jarriko dumen, minus bat. Hemen, minus iru, bider minus iru, bider minus iru, bider minus iru, bikoitia da kopurua. Orduan, bikoitia erenean plus izaten da emaitza. Anulatu egiten direlako binaka. Hemen, iru, bider iru, bider iru, bider iru, hemen ezin da izan minusa inoiz, plusa da olako. Orduan, plusa positiboa bidertzietu gunean, atatzen da plus. Eta fatezego azkeneko hau. Orduan, berramabi denean, badakigu beti dela positiboa. Zergatik, bikoitia delako. Baina minus hau ez da irurena. Egin behar dugu, iru ber amabi eta ateatzen denari minus jarri. Ulertzen, diferentzia hau eta hon artean, izango ditzateke, hau dela horrela, iru, bider iru, bider iru, bider iru, bider iru, bider iru, horrela. Iru, eta horren minus bat. Horren emaitza zen da, minus da. Horra, bi hauek dira minus, eta bi hauek plus. Hemeretzigarren ariketan esaten digute kalkulatzeko. Orduan, ezen dugu jarri berreketan moduan. Kalkulatu barko dugu. Az gaitezen, parentesi barruan, lehenengo. Parentesian barruan, dago zatiketa, eta hemen beste zatiketa bat, lehenengo honekin hasiko gara. Zer lehen badute berdina? Bai, bi. Orduan, egin dezakegu berdina dagoena mantendu, eta berretzaileak kendu. Orduan jarriko dugu. Parentesia, bi berra malau, zati, bi ber, eta zazpi, ken, minus bost, zazpi, ken, minus bost, amabi da. Horra hemen jarriko dugu, amabi. Bider, bi berla, berdi. Badute zerbait berdina? Bai, beraz, mantendengo dugu. Parentesi barrukoa egiten, Amalau, ken amabi, zatiketa delako, bi. Tegen, bider, bi berlau. Badute zerbait berdina? Bai, bi. Horra jartzen dugu bi. Eta zein behar dira, batu, bi, gehiago, 6. Horrein egin behar dugu, bi bider, bi bider, bi bider, bi, 6 aldiz. Horrein behar dugu horrela, ez askutzeko. Bi bider, bi, lau, bider, bi, zortzi, bider, bi, 16, bider, bi, 32, bider, bi, 74. Guazten ikustea, 6 erauli ditugu. Bat, bi, iru, lau, bost, 6. Beraz, 74 da, emaitza. Nodik kasiko gera, parentesi barrutik ez da, hemendik. Eta gero ego ditugu, biderketak eta batuketak eta bar. Amabi, ken emeretzi. Hau hundiagoa da, orduan alderantziz egin behar dugu. Eta ateatzen zaigunari jarri minus. Orduan, hau jarriko dut goian, emeretzi, koma iru, eta behan, amabi, koma, beraz hemen da, amabi, koma, berrogeita hamaika. Eta kenketa egiteko, jarri behar dut hemen ere, beste zer bat, eunenetan. Orduan, amar, ken bat, bederatzi, bat bururako, bostetik amabira, zazpi, bat bururako, bitik zortzira, emak jarko dut koma, bitik zortzira, 6, eta hemen 0. Orduan, emaitza da minus, esan dugu, amabiken emeretzi egin dugula, orduan da minus 6,79 bider, 0,1 gehi, 3,25 zati 0,1. Orain zer egin behar dugu? Biderketa hau eta zatiketa hau. Hau buruz egin dezakegu. Bider 0,1. Zer egiten du biderketa horrek? Txikitu. Horran zer egin behar dugu? Koma mugitu ezkerretara. 0,679. Gehi. Zati 0,1ek ziten du haunditu. Ez bat duzute seguru haunditu egiten duela, jarri dezagun. Horrela, zatiketa hori egiteko, koma kendu bat dugu. Bider 10 eta hori bider 10. Horrean, behitzegu, 12 horrela, ez da? Eta 32,5 zati bat da 32,5. Ikusten den bezala, haunditu egin da, koma bat. Haunditu egin du. Ez baduzu argi, egin zazue zatiketa. Behin ikusut hau, buruz kalkulatu dezakezutela. Eta azkena falta zaigu, batuketa, guazen ikustea zen baren. Minus eta plus. Beraz, senyores, berdin dutelako, kenketa egin behar da. Goian jartzen da, bietan handiena dena. Hau da 0, eta da 32, hau goian. 32,
bost. Eta bian, 0,679. Beraz, hemen jarriko ditugu 0ak, kenketa egin alizateko. Orduan, 9tik 10 bat bururako, 7tik 9 edo 8tik 10 2, bat bururako, 6tik 14 8, bat bururako, koma jartzen dut, bat, eta 31. Orduan, emaitza izango etzateke, 31,821, positiboak gehiago daudelako, negatiboak baina. 21 garren ariketa, eraiketa kombinatu bat. Dugu, kenketa, biderketa, kenketa, eta hemen, kortxete barruan beste parentesi bat. Beraz, hemen ikasi barko dugu. Parentesi hortatik. Egingo dugu dena kolpetik, Horra hasiko gara. 2 ken, 4 bider 3, ken, egiko dut kortxetea, 3 ken, 5 bider, eta guazen hau egitea. Bat, ken 3, minus 2. Parentesi barruan. Minus 2 ber 3, minus 2 ber 3, da, minus 2 bider minus 2, bider minus 2, minus 8. Horra jarriko dugu, minus 8. Eta itxiten dugu. Kentzen dut hau, hemen, zer egingo dugu? Egingo dugu, biderketa, kenketa baino lehenago. Eta bide batez aurre egin dezakegu. Zer, ken eta ken aurre aurratu dezakegu. Hasi egiten barruan. 2, ken, ateratzen dena. 4 bider 3, 12. Ken, kortxeterekiko dut. Jarriko dut, 3 ken, 5 bider, haula jarriko dut, 5 bider minus 8, minus 40. Izten dut horrela, horren, hau ingo dut, ez da? Jarriko dut, arrau, eta ja honekin kortxeta bukatzen dugu. 2 ken, 12. Eta horra, zein behar dugu, ken, ea, zer botatzen da? Hau zen bada, ken minus da, plus, horren, 3 gehi 40, 43. Jartzen dugu ken, hemen zegoelako. Baina, hau barruan, atazegu, 43. Urrengo pausua. Positiboa batu, negatiboa batu. Positiboa bakarrik da. Bi uzten dugu, negatiboa batuko ditugu, 12 eta 43, 55. Eta bat delako positiboa eta beste negatiboa, kenkete egin bat dugu. Ego du alderantziz, 55, ken 2, 53. Eta zer da, positiboa edo negatibo? Negatibo gehiago daude. Beraz, hori da emaitza. 22 garrenarekin, berren hasiko gera, parentesi egingo dugu, hau, adibidez, bere berretzailearekin, eta bide batez, kentzen baditugu beste parentesiak ere bai, hau kenduko dugu, eta hau ere bai. Eta orduan ja, asko simpleago behituko zegu guztia. Minus 3 bider minus 3, bederatzi, zati, parentesi artean, minus 9. Gehi. Erro karratua, 81 batena, bederatzi. Ze behatzi bider behatzi, 89. Bueno, behatziko pila daude. Zati, minus 3, bider, hemen dugu, 4 ber 2. 4 bider 4, 16. Ken, eatatzen zaiguna gondo. 3, ken 4, minus bat. Eta minus bat, ber behatzi, minus bat, bider minus bat, bider minus bat, bider minus bat, bederatzi aldiz da, minus bat. Orduan, honen emaitza da, minus bat. Kursi duzu, ken, minus bat. Hau, badakigu, plus dela. Urrengo pausua, ja, kendutugula berreketak eta parentesiak eta erroketak, dira, zatiketak eta biderketak. Orduan, hemen dugu, zatiketa bat, beste zatiketa bat, biderketarekin, orduan, segidan egin baritugu, eta hemen, hau txukun dingo dugu. Orduan, lehenengoarekin. Bederatzi zati minus bederatzi. Zeinua desberdina dutenez, minus da emaitza. Bederatzi zati behatzi da bat. Horren da, bat. Guazte jantzaren hemen, gehi. Ea ze bat atatzen den. Bederatzi zati minus iru. Hoi da, minus iru. Eta minus iru bider amasei, amasei bider iru, 48. Horren atatzen zego, minus 48.
Jarri daiteke horrela, edo jarri zitekeen ken 48, erresago izateko. Eta azkena, ke minus hori jarriko dugu, gehi bat. Berdin. Orduan, hemen dugu gehi bat, hemen ken bat, ken bat, hori da 0 da, horren emaitza, badakiko zen baden. Minus 48. 23. ariketa. Beste ariketa kombinatu bat dugu biderketa eta zatiketa, hemen erroketa bat. Horran, hau ingo du lehenengo, Eta baita ere, jarriko ditugu hauek zatiki moduan. Bestela zatiketa hau egitea oso zaila da. Horran, hau jarriko du zatiki moduan, eta hau ere bai. 3 lan ditugu egiteko hemen. Horra, hasi gaitezen. 36-ren errok karratua. 6 bider 36. Zati? Bostena, 5 bider 5, 25. Beraz da 5. Bider, 3 erdi, ken, az gaitezen. Jartzen dugu marra bat. Eta egiten da. Amarta zehatza delako, goian kopiatzen da. 4. Ez dugu ezer kentzen, ez dago periodorik, eta azpian jartzen da, 10 delako, 10. Zati. Eta hau, bai, ditala pixka bat zailagoa. Horra jartzen du marra bat, eta egiten dugu goian, dagoena 4. Kendu, periodoan ez dagoena, ez dago ezerre, 0 bat, orduan, 4 ken 0, 4 da. Eta behan jarri behar dugu, zenbat zifra daude periodo barruan, bat ez da, orduan, 9 bat. Ikusten dezuen bezala, nahiko erresa da, hemen zatikiak ditugu, orduan, egin bat ditugu lehenengo biderketa eta zatiketa, kenketa azkeneako. Orduan, biderketa nola egiten da? Goikoarekin ez da, 6 bider 3, 18, 5 bider 2, 10. Ken, jatzun bar horrela, eta zatiketa bigarren higu eta emanez. Horrela, 4 bider 9, 36, 10 bider 4, 40. Hemen izenatzele berdina jarri beharko genuke, ezta? Orduan, biei berrogei jarriko diogu. Barik ingo dut bestera batean, ikusteko erresago dela. Biak zati 4 ingo ditut. Zergatik, egin dudalako 4 bider 9 eta 10 bider 4. Orduan, ingo ditut bider 4, tatako zen bientzako 10. Egin diteke baitene berrogei jarria zen, baina gero simplifikatu inbarko ditzake eta simpleagoa da horrela. Orduan, hau 18 da. Orduan, hau zerrekin zatitu dut 4kin, hau ere 4kin 9. Berdin. Izatzen ere berdina mantentzen da, kenketan, eta 18ken 9, eta hau zina gehiago simplifikatu. Eta honekin bukatzen dugu zati hau. Kaixo, ongi etorria. Errepasatzen jarraitzeko, orain buruketekin hasiko gara. Zuetako batzuntzat behar bada zatirik zailena. Irakurri egin behar dugu, datuak atera, eta gero ikusi datuekin ze eraiketa egin behar ditugun, ze prozedura jarraitu behar dugun. Orduan, lehenengoa, 24. buruketan, A eta B galdera daudenez, datuak jarri ditut. Orduan, Arako 100 kilometro egiten ditu, eta kaso horretan, 5,9 litro gasatuko dituzke. Orduan, 540 kilometro egiten baditu, zenbat litro gasatuko ditu. Zer egin behar da? Ideteke modu desberdinetan, baina bat izaiteke hirukorregelarekin, ezta? Orduan, 100 kilometro egiteko gastatu badu 5,9 litro, 540 kilometro, isa. Egiten da, 540 bider 5,9 eta gero zati 100. Hau da modu bat, badaude modu desberdinak ere. Orduan, goazen egitea, jarriko dut 5,9 behan, 540 goian, eta hau, 0, behatzi bider lau, 36, 45 eta 3, 48, bostekin. 0, 20, 27. 0, 6, 8, bat, 3. Koma eta gero bat dago, amartar bat. Horran hemen ere jarri beharko dugu amartar bat.
Biderketa egin ondoren, orain, eurekin zatitu bat dugu, diagonalean. Horrein dugu, zati egun. Baina zati egun, neko erresa da. Koma, txikitu egin behar dugu. Koma, mugitu egin behar dugu. Zenbat, bi pauso. Bat, bi. Ordan, gelditzen zaigu, 31,86 litro beharko dituzkena. B galderan jartzen du, litroko ordaindu behar dela 1,30 euro. Zenbat litro ditugu? 31,86 litro. Horrein behar dugu, biderketa bat. Ezpadak izute biderketa dela, bestera batean bat nuke berriro. Ez da behar, baina litro bat baldin bada 1,30 euro, kaso honetan 31,86 litro, isa. Ikusten dezu bezala, biderketa bakarrik egin behar da, zatiketa egin gabe. Jarriko dugu, zifra gehien dituna goian, 31,86. Eta zifra gutxina dena, behan, 1,3 jarriko dut. Zerorik kenduko dut, alperri dago. Hasiko gara. Jarriko da komaren parean? Ez, baina horrein jarri dut berdin du, Horren, 3 bider 6, 18, bat bururako, 24 eta bat, 25, bi bururako, 3 eta 2, 5. 3 bider 3, bederatzi. Batekin kopiatzen dut, 6, 8, bat, 3, bat utzen dut, 8. Hemen bat bururako, 4, bat bururako, bat, eta bat bururako, 4. Eta koma, eta ondoren dure, bat, bi, 3. Bat, bi, 3. 41,18. Orain, erantzun egin behar dugu. Zenbat euro dira? Euroak emateko, koma eta gero, bi zifra eman behar ditugu, ez 3. Horan, azkeneko hori kendu behar da dugu. Kentzen duguna zer da? 8 bat. Horan, honi bat gehitu behar diogu. Atako zegu, 41,42 euro. Eta hau izan ontzateke, B erantzuna. 25. buruketa. Datuak jarri ditut, 25 ikasle direla, taldeak bikoak edo hirukoak egin daitezkela, laukoak edo batekoak ez, eta zenbat talde egin daitezken gutxinez, eta zenbat talde gehienez. Hemen, bi prozedura erabiletezke gutxinez ere bai. Nik erabate egingo dut, eta espazia izuateatzen era hortara, bigarrena behar bada gehiago ulertuko dezu. Orduan, 25 ikasle ditut, gutxinez egiteko, zenbat talde, izan behar dira taldeak handi xamarrak, talde gutxiteko. Zer egin beharko genuke? Zati, 3. Zergatik 3? Talde handierak 3koak direlako. Orduan, 25, zati 3, 8. 8 bider 3, 24 eta bat, 25. Baso horratzen zait. Orduan, 8 taldekin ez da nahikoa. Beharko nuke, 9 garrena. Orduan, 9 garrenarekin bai lortzen dudala. 9 talde. Hau, bigarren erara nola ingo litzake? Basiko gea. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 25 izateko, hemen dugu bat. Zer egin batkoa nuke? Kendu bi hauek, eta jarri bi eta bi. Horra izan zateke, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 2. Zenbat talde dira? Bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 talde. Hau da, bigarren era egiteko. Zenbat talde gehienez, inbarko dugu, zati bi. Horiek dira talde txikienak, horran, 25. Zati bi, bana 0, bina, birbidar bilau, bat. Zenbat talde egin daitezke? 12 talde egin daitezke? Edo 12 behar ditugu. Egingo genituzke 12 talde, eta horietako bat da 3koa. Orduan jarriko dugu 12 talde. Egingo litzateke eraontara. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Eta hemen dago, 25 garrena. Hau, izan zen talde bat. Orduan dira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 talde, hemen azaltzen den bezala. 26 garren problemaren datuak jarri ditut. Bienen gastatu du Jonek. Zerrena? Guztiarena, noski. Sari guztiaren bienen. Gero,
geratzen zaionaren erdia kutxan sartu du, eta gero azkenik 10 euro geratu zaio poltsikoa. Zein zen sari osoa, galdetzen dute osoa, ez zatia. Modu desberdinak alde egiteko, nik bat bakarra erabiliko dut, eta izango da marrazkiarekin. Behar bada, kasu honetan, errexena hori izan daitekelako. Zenbakiak sinpleak dira, horra jartzen osoa, eta 2 eren gastatu du. Hau marrazten badakigu, ezta? 2 eren. Horra jartzen 1, 2, eta hau da, gastatu. Geratzen zaionaren erdia, hau da geratzen zaiona, erdia, kutxan. Horran hau da, kutxan. Eta gelditzen zaiona, hau bakarrik gelditzen zaiona, poltsikoan. Horran hau da, 10 euro. Poltsikoan duena. Sari osoa zen bada. Nik uste nahi horrexa dela, ezta? Ja, marrazki honekin ata ezakezu. Zen bada hau? 10 baitere. Horran, biak dira, 20. Horran, hau zen bada? 20. Eta hau, beste 20. 20, eta 20. Guztira, 60 euro. Ikusten ez bezala, problema, zaila bat ez du, baina oso sinplea da marrazkiarekin. Eta honekin bukatzen dugu beste zati hau. Kaixo, ongi etorria, 27. ariketa problema bat da. Eta badakizu lehenengo ondo jakin behar dugula galdetzen digutena. Eta zer da lurraren abiadura. Eta hortarako bi datu ematen dizkigute, lehenengoa da lurrak eguzkiari bira ematerakoan 9,4 bider 10 kilometro egiten dituela, eta urte bat dela gutxi gora bera, hortik jatut gutxi gora bera, 3,2 bider 10 segundu. Orduan hemen zer da egin behar duguna? Kalkulatu behar dugu abiadura. Abiadura badakiztu ematen dela kilometro orduko, metro segunduko, baina hemen eman dizkigute kilometroak eta segunduak. Horrek esan nahi du, behar bada oso azkar dijoala lurra espazioan. Abiadura jakiteko zatiketa egin behar da. Zenbat ibiltzen den, eta denbora batean. Lurrak bira ematen dionean eguzkiari hori zer da? Urte bat. Urte batean egite ditu kilometroak. Eta urte bat, segundu hauek dira. Orduan, zatitzen badugu, jakiko dugu, zen den bere abiadura. Hori da oso ondo ulertu behar duguna. Hau dela, urte batean egiten dituen kilometroak, eta hau da, urte batean dauden segunduak. Biak dira urte betekoak. Orduan, zatitu ingo dugu. Eta orduan, jakiko dugu abiadura. 9,4 bider 10 zati, hola jarriko dut, ez dut jarriko 2 puntukin, eta 3,2 bider 10 hau dira kilometroak, eta hau dira segunduak. Zatiketa hau egiteko jarraituko dugu lege hau. Ni bali badut 3 bider 2, eta hemen 2 bider 4, adibidez, 2 hauek zatitu daitezke, 2 zati 2, eta ateratzen da 3 laurden. Koazen ikustea, 3 bider 2, 6, 2 bider 4, 8. Simplifikatuta, 3 laurden. Ordan, egingo duguna da, zatituko dugu hau honekin eta hau honekin. 9,4 zati 3,2. Biak, bider 10 egiten behitut, koma joango zait. Hemen, eta hemen ere bai. Horran, hasi gaitezke. Zenbana, bina, zeiruna, pasa egiten naiz. Bina egiten dut, 2 bider 2 lau, 0, 2 bider 3, 6, eta behatzi da, 3 sorratzen zaizkit, asko sorratu zaizkit. Seguraski, sartuko zait, 9 edo 8, Koma jartzen dut, 0 jisteko. Orduan, ketzebot batekoa eta batekoa, 3 bider zerbait, 30-tik pasatzen ez dena. 9, bider 3, 27. Bale, horran, 9. 9 bider 2, 18. 22. Eta 2 burrako. 9 bider 3, 27 eta 2, 29, bat. Horren, 0 bat jisten dut, ketzeut hemendik. Zemana, 4 bider 3, 12. Baina hemen badut bikoa, orduan, 4 ez da sartuko. Egin bako dut, 3. 3 bider 2, 6, 10, 4, bat burrako. 3 bider 3, 9, eta bat 10. Soratu zaizkita 24, ondo dago, orduan.
Emaitza zer bada, gutxi gora bera, 2,83. Honek jarretu duten du zatiketa honek. Horretako zek, hemen jartu dut, gutxi gora bera, 2,83. Eta bigarren zatia. 10/8, zati 10/7. Berdina zer dute 10, ezta? Horra mantentzen da 10, eta zatiketan egiten da 8,7 bat. Eta bat ez dut jarriko. Bueno, zenbat da 2,83 biderrama? Honek egiten du onditu. Zenbat? Koma bat mugitu behar dut. Bat mugitzen da. Orduan, gelditzen zait, 29,3 kilometro segunduko. Ikusten dezu bezala, abiadura oso handia da. 3 segundu, 4 segundutan, Donostiatik Bilbora iristen gera. Orduan ikusten da, espazioan lurra oso azkarroa. Hau da, lehenengo problema. Jakin behar dugu, zein den galdera. Eta ez da inerresa. Galdetzen digutena da, zenbat diren lehiatzen ari ez direnak, baina guzti hartzen badugu, zenbat ez diren lehiatzen ari. Eta hortarako bidatu ematen dizkigute. Gipuzkoarrak 4/9 lehiatzen ari direla, eta Nafarrak 4/5 lehiatzen. Horan, hemen, behar bada igual, batuketa bat egin dezu, ezta? Hau eta hau batu, eta ea bat ateratzen den. Baina horrela ezin dugu egin. Guk ezin dugu batu hau eta hau. Ze 9 hauek eta 5 hauek ez direla berdinak. Goikoak dira berdinak, 4 eta 4 horiek. Hortarako behar bada modurik errexena marrazkia egitea da. Eta ikusiko duzu marrazkien bidez errexago egiten dela. Gipuzkoarrak 4/9. Horan jarriko dut 4/9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Albia, Gipuzkoarrak. Horrela jarriko dut, G bat. Eta Nafarrak jarri baretut. Eta 5. Ez dute medik horreaino egin behar. Importantera da, lehiatzen ari badira, hemen baldin badude Gipuzkoarrak 8 baldin badira, Nafarrak dira beste 8. Ez dute lehiatu 7-8 kontra edo 10-12 kontra. Horra, kopurua berdinak dira. Orduan, Gipuzkoarrak hauek ari baldin badira lehiatzen, leheneko 4 hauek, Nafarrak ere 4 ari dira lehiatzen. 4 hauek 1, 2, 3, 4. Baina, 5 dira. Orduan, Nafarrak hau dira. 1, 2, 3, 4, 5, eta Gipuzkoarrak 9 horiek. Eta lehiatzen ari direnak hauek dira. Horrak, marrazkia hau eginda, hobeto ulertzen da. Zenbat dira guztira, orain batu daitezke. Ze zati hau denak berdinak dira. Horrak, kontatzen dugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, Horan, guztira, 14 daude, 14 zati. Eta lehiatzen ari ez direnak, hauek dira, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 14. Orduan, hau simplifikatu daiteke. 2 birekin, 3 7. Orduan, osoren zer zati lehiatzen ez direnak 3 7. Horren, bigarren galdera. 15 Nafar daude. Zenbat dira Gipuzkoarrak? Goazen egitea. 15 dira Nafarrak. 1, 2, 3, 4, 5. Orduan, 15 zati 5. Zenbat da bakoitzean? Orduan, 15 zati 5. Egiten badugu, gelditzen da bakoitzean 3. 3, 3, 3, 3, 3. Beraz, ikusten duzu bezala, Nafarrak 15 daude. Eta Gipuzkoarrak, hemen 3 dira, baita ere, 3, 3, 3, 3. Zenbat zati daude? 9. Orduan egin behar da, 9, bider 3, 27. Orduan, zenbat dira Gipuzkoarrak? 27. Eta honekin bukatuko genuke problema hau. Beste bat arte, agur.